Madalen egunaren bezpera dela eta ohiturari jarraituz Bastarre kaleko jaiak ospatu dute Bermeon. Goizeko 10etan hasi da jai giroa txupinazoarekin eta txokolatadarekin. Gero MB 2000ren eskutik jolasak, zaboi burbuiak eta globofexiarekin gozatzeko aukera izan dute gaztetxoenak. Ostean, eguerdiko 12etan El Tenderete taldearen txotxongilo ikuskizunaren txanda heldu da. Arratsaldean, 7:00 aurrera, sardina erreak dastatzeko aukera izan dute bertaratutakoek giro honean. Kankinka baratxistu taldea, kanta lorue eta Bermeoko fanfarrea izan dira arratsaldeari musika jartzearen arduradunak. Arratsaldeko 8:00 gaueko 10:00 elektrotxarangaren kalejira izan da eta ostean Dekot rock taldea eta DJ Paul Lerrozea izan dira Bastarreko jaiari amaiera emateko arduradunak.